arratsalde guztioi, gaurkoan Lizarazu areto honetan gaude, pintura erakusketa hau aurkeztu eta inauguratzeko. Gaurkoan, sasoi honetan, hasi urriaren 4 eta 20 bitartean, Xabier Celestino Muñiz artista iruindarra izango dugu gure artean, bere obrak izango ditugu erakusgai, eta esan bezala, tarte honetan datozen 2 asteetan bere obrak ikusteko aukera izango dugu. Gogoratu, Joan Lizarazu erakusketa honetan, asteartetik igandera, arratsaldeko 5:00 8:00 ikusteko aukera izango dugula. Erakusketa honen izena Anxianen Look da, ezta? Oso nago. Eta, bertan ikusi daitezke obra diferenteak. Atentzioan bai deitzen du nola jokatzen duen argi eta iunabar horiek, ezta? Gainera, ikusko duzuten bezala, ibilbide luzeko artista daukagu Xabier, 1992 erakusketak egiten ibili da hemen, Euskal Herrian barna eta Euskal Herritik kanpo ere. Eta, berari emango dititza, berak azaldu dezan bere obra eskaratu dut nola. Erakusketa honetan, esan dezakegu azken bolada edo, azken urteetan egina, ez? Baina, nahiko jarraitua da urteak eta urteak. Osea, nik ez naiz urtero zera aldatzen. Konkretoki hemen dagona da gehien bat paisai urbanoak. Asko gustatzen zait, egiten ditut ere askotan countryago, paisaiak ruralagoak ere bai, baina natura asko gustatzen zait ere bai, baina paisai urbanoak askotan saiatzen naiz naturan bertan egiten, zuzenean. Baina ja formato handirako jatena, hartzen dut argazkia, baina beti nire argazkia izan behar da. Eta zerbait bitxia, edozein gune edo momento hartua, eta gero eta jarrean landu. Edo batzuk, igual hasi naiz tokian, eta gero zera bukatu etxean. Zer dago gaien arabera, paisai urbanoak, baina ikusten dugu gehienak ez dira toki ezagunak. Ez da, izan daiteke edozein lekua, edozein hirian. Hori da bilatzen duana, eta gainera argia ere bada egun edo argia saiatzen arruntena. Beti nire asmoa zerbait xarmangarria bilatzea edozein momentuan. Edozein tokian, putzu batean, islada hartzen den ez dakizen, eta gero pertsonaiak, normalean ez daude pertsonaiak bezala baizik, eta gizakiak gune espazio batean edo eta une batean, zera normalean beti arrunta. Eta bilatzea hori egunerokotasunean, zerbait, zertxobait xarmangarria. Lehen komentatu dugu, gaur egun desarrollatuak gare batean ematen zuen hiri handietan, baina gaur egun edozein tokitan badago jendea lanarekikoa edo beste egon behar toki batean, baina igual sustrai gabe eta gustatzen zait hori, nola mundua, edozein txokoa gure etxea izan daiteke edo kontrakoa, Gero, teknika garekiko, oleoa, beti. Batzutan hasten naiz pixka bat akrilikoekin, baina gainean bete bukatzea eta oleoa gustatzen zait lantzea. Zer gehiago, noski, niretzako garrantzia handiagote edo du margolaritzaren historioa, Niretzako Rembrandt, Velázquez, Verne, Hopper, niretzako zerbait, benetan interesgarriak izan duen margolariak, saiatzen du haietik zerbait ikastera eta lantzea, baina eguneratua, noski. Gaurko bizitzan, baina teknika edo bilatzen duenari edo egiteko modua zan edu margolari direna eta igual bilatuko dira, badako zerbait
baina gehien bat betiko materialekin, ez? Betiko oleoekin, agian barnizak eta hori gaur egun badago zerbait gehiago, ez? Orduan, saiatzen naiz gauza horiek, esploratzen eta hori, ez? Baina, hildo, esan zego klasiko batetik edo, baina beti da hor nire begirada. Orduan, nire begirada, saiatzen naiz sentimentuak sartzen, ez? Izan edut ez da exhibizio teknika bat, ez? Kriston lan du hor, erakusteko zelako teknika. Hori ez zaiz interesatzen, ez? Gehiago interesatzen zait, zeo zer transmititzea. Orduan batzutan ikusten badu, horrela ja funtzionatzen, niretzako funtzionatzen dut bat bat, eta hau da erakutsi nahi duana, ez? Segi eta segi zer trebestia erakusteko edo lako gauza, ez?